Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuan izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula jainko guztiz altsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Aintza zeruetan jangoikoari, eta bakea lurrean haren gogoko gizakiei. Haina hundi eta eder zaitugulako, gorazu, bereinkatu azu, gorespen zuri, auspe zagur eskerrak zuri. Jainko jauna, zeruko errege, jangoiko aita guztia duna. Jauna, seme bakar Jesu Kristo. Jainko jauna, jainkoaren bildoz aitaren seme. Zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Zuk entzen dezu munduko pekatua, entzun gure dila. Aitaren eskuinaldean jarririk zaudezu, erruki jauna. Zu bakarrik santua, zu bakarrik jauna, zu bakarrik goikoa Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan. Amen. Egin dezagun otoioz. Jainko jauna, egizu mundu honek zure askoen aurrean neurrian aurrera egin dezala. Emaiezu herri guztiei egiazko pakea eta elizari zure zerbitzu santuan zintzoki irauteko poza. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin jainko tarrege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Ziraken liburutik. Galbaia aztitzean, ahotza handitzen da. Hala berean, gizonaren okerrak, azterketa egitean. Labeak egitatzen du, eltzegilearen ontziaren hau. Gizonaren balioa bere, pentsaeretan da egiztatzen. Zuhitza nola dagoan langua. Haren fruituak du erakusten. Gizonaren bihotza nolakoa den, haren hitzak azaltzen. Ez inor goretzi, zer dioen entzun gabe. Hitza data gizona ezaguzteko bidea. Jaunak izan. Eskerrak zuri jauna. Kanta jaunari, lur guztiak, egina baitzu, haren naia. San Paulo apostoluak Korintotarrei. Zenideok, ustelkor hau, ustel ezinezla jazten denean. Eta hilkor hau, hilezkorrez, orduan beteko da idatzirik. Dagoen hitza. Garaipenak irentzi egin du heriotza. Nunda, herio zure garaipena. Nunda herio zure eztena. Heriotzaren eztena pekatua da. Eta pekatuaren indarra. Legea ezkerrak jaungoikoari garaipena ematen digulako Jesucristo gure jaunaren bitartez. Beraz, ene zenide maiteok, iraun gogor eta zendo, egin lan gero da gehiago jaunaren gatik.
badakizue da jaunak, ez duela zaririk gabe utziko zuen nekean. Jaunak bezala. Eskerrak zure jauna. Aleluia. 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 Jauna zuekin. Jesu Kristoren evangelioa San Lukasen liburutik. Aldi hartan Jesusek parabola hau esan zien bere ikasleei. Itsu bat jarri al daiteke, beste itsu aurreko. Ez ote dira biak zulora eroriko. Ikaslea ez da irakaslea baino gehiago. Ondo ikasia denean, bere irakaslea aina izango da. Zertan zaude anaiaren begiko lasto izpiari begira, eta ez zera konturatzen zerorren begian daukazuna behaz. Nola esan dezaiokezu zure anaiari, anaia, utzidazu zure begiko lasto izpia ateratzen, zerorren begiko abea ikusten ez dezularik. Itxura zale hori. Atera ezazu lehenik zure begiko abea, eta orduan garbi ikusiko duzu anaiaren begitik lasto izpia ateratzeko. Ez da zuhaitz honik fruitu txarrak ematen duenik, ez da zuhaitz txarrik ere fruitu onak ematen dituenik. Zuhaitz bakoitza bere fruituetatik ezagutzen da. Elorritik ez da pikurik biltzen, ez da sasirik ere mahatxetatik hartzen. Gizon ona, fruitu ona. Gizon onak fruitu ona ateratzen du bere bihotzeko gordailu honetik, eta gaiztoak txarra bere gaiztotik. Bihotzean ugari dugunetik mintzo da ahoa, jaunak esana. Beti jaunaren hitza entzuten dugunean, ikasbide asko edukitzen ditugu. Gure jaunak bere hitzaren bidez erakusten digu. Ez bakarrik erakutsi, baita ere halako argitasuna eman digu gure bizirako. Eta pixkat ze momentutan gauden modu batera edo bestera aiatuko zaigu jaunaren mezu hori. Beti mezu berbera izango da, ez daiteke kontrajarria izan, baino egia da egokitu egiten dela jaunaren hitza gure egoera pertsonaletara eta garai bakoitzera, eta esan genezake jaunaren hitza bizirik baitago. Ez da aspaldin esandako hitz bat, orain entzuten ari gerana, hala da, baino hori bakarrik ez da. Are gehiago jaunaren hitza bizirik dago eta gutako bakoitzari mintzatzen zaigu. Horregatik modu honetan entzun behar dugu. Gaurkoan Jesusek zenbait aholku eder eman dizkigu evangelioan. Lehenengoa, nolabait esan digu, ez degula, batez ere umilek izan behar daukagula. Ez degula pentsatu behar, beste denek baino gehiago dakigunik, baizik eta umilek izan behar daukagu. Horregatik esan digu, itxu batek beste bat ematen baldin badu, arriskua da biak zulora erortzekoa. Horrekin esan nahi dugu, ez gerala izan behar arroak, besteak bai, hau egin behar duzu, beste egin behar duzu, kontsejuak ematea ongi dago, baino beti humiltasunetik, humiltasun handikin, ez dugu gure burua besteen gainetikan bezala jarri behar. Horrek ez du esan nahi, kontseju on bat ematea, humiltasunez, eta batez ere ez bestearen gainetikan jarriz bezala. Hori askotan agertzen zaigu evangelioetan. Jesusek ez du nahi guk gure burua besteena baino hobea bezala konsidera dezagula edo gehiago bagina bezala holakorik ez du nahi Jesusek. Horregatik, bigarren aholkua oso esan genezake aktua da, ez da 2000 urte pasatu gure garaietan eta guretzako ere asko balio duena. Esaten digu, zer hasi behar duzu zure senidearen begian lasto izpia ateratzen zurean habe handi bat baldin badaukazu. Honekin esan nahi digu Jesusek aurrena gure buruari erreparatu behar diogula.
beste guztik gaizki egiten dituenak seinalatzen eta ibili gabe aurrena gure buruari erreparatzea nahi du Jesusek. Saia gaitezela gure buruari esaten ze behar dugun, ze aldatu beharko genuken, beti humiltasunez, ohartuta ez dugula dana ongi egiten, eta holako jarrera nahi du Jesusek bere ikasleen artean. Ez du esan nahi horrek, irizpiderik, kriteriorik eduki behar ez degunik, eta dena ontzat eman behar degunik. Ez, baina ez degula ibili behar, esan nahi dugu, seinalatuz bezala. Begira horrek zer egin du, begira zer iztu den, begira zer. Aurrena gure buruari erreparatzea nahi du Jesusek, saia gaitezen modu hortan hobeak izaten, onak izaten, mesedegarriak izaten gure ingurukoekin. Beste aholku eder bat ere eman digu, edo metafora bat, ejemplu bat, esan digu zuhaitz onak fruitu onak ematen dituela, eta txarrak fruitu txarrak ematen dituela. Honekin esan nahi du, bihotz honetatik gauza onak aterako direla eta txarretatik txarrak. Baina ez dugu pentsatu behar, eta ez dut uste Jesusek hori esan digunik, pertsonak klasifikatzen hasi hau ona da edo hau gaiztoa da. Egia da, pertsona batzuk hobeak direla eta beste batzuk gaiztogoak hori garbi dago. Baina denok ditugu gauza onak eta txarrak. Eta saiatu beharra daukagu, Jesusek lehen eman digun aholkuari jarraituz, gure buruari erreparatzen hobeak izateko, gure bihotza hobea izan dadila. Maitasunez betetakoa, ulerkorra, konprentsioa besteekin, ez zorrotza, ez gogorra, besteen sufrimenduarekin, besteen minarekin kupitu egiten den bihotza. Piskat Jesusen bihotzaren antzekoa izan barko litzateke gure bihotza eta hortik aterako dira fruitu honak. Hoxe da gaurkoan Jesusek gogorazten diguna. Eta esaten digut, horrekin bukatuko dut, bihotzean ugari dagoenetik mintzo da ahoa. Askotan ikusten da modu hortan, pertsona batek gauza onak, gauza txekinak, laguntzekoak esaten dituenean, izaten da bihotzean daukelako bihotzon hori edo ontasun hori aldiz, gure hitzak baldin badira batez ere kritikatzeko, min emateko, kalte egiteko horrek ere adierazten du bihotzean badagoela. Baina lehen esan den bezala, ez dezakegu esan pertsona batzuk bai, hau ona eta dena ongi egiten dut, eta beste hau behiztua dena gaizki, danon daukagu pixka danetik, eta saiatu beharra daukagu gure bihotza gero eta hobea izan dadila. Hoxe eskatzen diogu Jesusi, gure bihotzak berearen antzekoago egin ditzala. Sinisten dut, sinisten dut jagoiko eta guztidun zeru lurren egilea. Sinisten dut, haren seme bakar, Jesu Kristo gure jauna, Espiritu Santuaren egitez sortu eta Andre Maria Virginegatik jaio zena, Pontzio Pilatoren menpean ikaldua, gurutzean hiltzatua, hila eta obiratua izan zena, infernuetara jaitsi eta hirugarren egunean, hilen artetik piztu zena, zeruetara igo eta jagoiko aita guztidunaren eskuinaldean jarririk dagoena, handik biziak eta hilek epaitzera etorriko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizitza. Eta egin ditzagun gure eskariak. Eskatuko dugu, bereziki Frantzisko gure aita santuaren alde, oso justuan dago, gaixorik,
eta bere alde eskatuko dugu jainkoak indarra eman dezaion. Eska dezaiogun jaunari, eta pakearen alde eskatuko dugu, munduari pixkat behiratzen badegu munduan zehar, hartzen gara zenbat gerra, gorroto, gatazka, eskatzen dugu jainkoari justizia eta pakea gailendu daitezela. Eska dezaiogun jaunari, entzuna itarna bihotzez egiten dizkizun eskaria Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. O bihotzoso Jesusena, gure bihotzen gozamena, Jesus onaren bihotzona, erruki zaitez gutaz jauna, erruki zaitez gutaz jauna. Jainko jauna, zuk emana dugu guk zuri eskaintzen dizuguna, eta zuk gure zerbitzu bezala hartzen diguzu. Egizu gure irabazirako eman diguzunak betiko saria ekar dezaigula. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak jangoiko gure jaunari. Egokia bai eta zuzen nahi eta beti, zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz santu, jangoiko al guztidun betiereko horri Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Berak gure artean jaioz, gizon emakume berri egin gaitu. Gurutzean hilez, gure pekatuak ezereztu ditu. Hilen artetik piztuz, betiko bizia eman digu. Eta zuga nahigoz, aita guztiz santu, zeruko bateak zabaldu dizkigu. Horregatik, aingero eta santuekin batean, beti eta beti abesten dizugu oratzare hau. Santu, santu, santua, dira guztien jainko jauna. Zerulurrak beterik dauzka, zure dizdirak. Osana zeru goienetan, bedeinkatua jaunaren izenean datorrena. Osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkizu badago gitardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala ogi hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau ere gorputza data zuentzat emango dena.
Afal berdin kalizaturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez, hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kalizaratan, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere horregarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbarenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sarbitzari onartu gaituzulako. Eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian, zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gureita santuarekin, Florentzio gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna pizteko itxaropenean jodiren gure senideak eta hildako guztiak, harritzazu zure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren guk guztiok betiko bizitza egin dezagun, Jangoikoaren Ama Maria doatsuarekin. San Jose, bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan, zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gure zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguzti horri Espiritu Santuarekin batean, ospeta hitza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan, salbatzaileak, aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure eta zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia, zeruan bezala lurrean ere. Emain duzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zorunei barkatzen diegu ezkero. Ta ez, guten taldira eman, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik ebai guztu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailean noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea guztien dizuet, nire pakea ematen, begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin, emaiozue pakea. Jangoikoaren bildotxa, zuk zen dezu munduko begatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk zen dezu munduko begatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk zen dezu munduko begatua, emain Ona hemen jangoikoaren bildotxa munduko bekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maila deituak. Zeko,
Egin dezagun otoitz. Zure doai salbagarriak harturik jauna, apalik eskatzen dizugu, orain janaritzat ematen diguzun sakramentu honek betiko bizia iritsi dezaigula. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, bere ikazaintzatera jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren bakean. Eskerrik